que na nerezten gara sinistera. Ez que begira, nere esperientzia da nik aitortu behar dut hori. Ni ume euskaldunen aiz, sortzez, eta baina beti nola euskaldunen desprezio hitz egiten zuten maisuek eta ni neu iritsitan nago neure burua ez euskaldun sentitzera. Euskaldunak baino gehiago edo diferente edo zerbait euskaldunak horko zera batzuk dira eta ni ez, bueno, ni espanyol kulturan sartutako bati. Ba igual 12 13 urterekin ja nik gainditu da neukan eldeanismo ez. Eta erderaz banekien eta latina apur bat. Ez nuen horrela pentsatuko, no, segura asko. Ze horrela ez du razionalizatzen nume batek. Baina bai, azkenean, hori da, ni alden dutan nengoen. Eta euskaldunak hango haiek bezala ikusten dituen. Ez literaturan horrela irakutzen nuen beti. Ez da? Aquellos vascos. Bueno, ba. Eta ni irakutzen nuen testuarekin identifikatuta, umeak oso horrez egiten duena. Ba, hortara etortzen zera zu literatura hori asko irakurtzen badezu, orduan, los vascos son aquellos, nahi zeu ere euskaldun naiz. Ni horrela hasitakoa naiz, eta nahiko berandu, konzizia horret hori, biktima hori nintzela ohartu nahiko berandu egin nuen. Baina biktimaren konzientziarekin jarraitu nuen gero. Orduan, hemen jarraitu nuen beti bezala entzuten, akordatzen naiz, batxilleratua egin behar genuenean, lanetako bat izan zela espiritu nazional, edo ez da gizere egin behar denuen. Ez nago seguro, baina okerrez banago tituloa zen La Gaita y la Lira. José Antonio Primo de Riveraren lan bat baita. Eta La Gaita da el amor al terruño, el sentimiento, no sé qué. Y la lira es el espíritu abierto, universal, y no sé qué. Hori daukat buruan, bueno, pentsa, nik amazazpi urterekin zer irakurri nuen, oso seguro ez nago, baina gauza hauek, gelitu zitzaizkidan, hola, xok bat bezala. Claro, baina ni, José Antonio Primo de Rivera nik orduan grandioso sentitzen duen. Idaz leona eta politiko konbizion eta, vamos, horti paseak gera, eta orduan, eta horti hueltatuak gera, ezen, eta honek gero bere ondarra usten dizu, gero mundua ikusteko moduan ere, nondek ibili izan zaren, ba, zeure memorian gelditzen da, eta zeure memoria kritikoa potentziatzen du baita. Orduan, ni pizka bat harrituta gelditu nintzena da, hemendik atera nintzenean, ba, espainolek euskaldunei buruz burla egiten duten bezala, herrialde guztietan dagoela desgraziaturen bat zeinen kontura burla egiten den beti. Eta hor dut, literatura renazentista irakurtzen hasi erroman, eta handa demonioz, baina hemen euskaldun asko da bil mundua. Eta besteak baino gehiago bere burua sentitzen duen jende asko ere bai. Eta Alemanian berdin, eta Frantzian berdin, eta orduan, esaten ez, utopiko, universal.